¡Hola, Euskal Txerria! ¡Hola! Eta txerria bek zertako dituz, eh? Habe... Hau publiko ingoa. Bai. Hortxo egisa egiteko. Bitartean gure maitasuna emate jo. Sabela eta bihotza betetze izkeu. Hau da Anakleto, Martin Bertxo, hau dago Tiritatxo, hor dago Marikalambre, hau da Larga Bista, Zirritxe eta Porrotxo, ben daude duna. Bi aie dia Euskal Txerrik, arrazakoak. Ibarratik ekarri genitun, baina iparaldeko arraza da Euskal Txerria. Eta lau hau egia nahezketa. Euskal Txerria eta betiko txerri arrosa hori. Eta haie txikisa hua dia, baina hau ekin San Martinak ospatuko ditugu, haie demora gehiago dutiko jo. Txitxo portatu, txitxo portatu! Katiporeta!